Oraindik ere, zuekin gaude. Gaur... Haizeak sakabanatutako errautsa bihurtu nintzen. Ez du goxokirik jaten. Hortu dute, Erika lagumak. Nahikoa da, utzi batean txikia. Azkenean min hartuko duzue. Orain, nagusi... Zarri gabeko gau bat bezain du. Gure aitona terrorista zen. Gure aitona gizon... Guztiek eta bakoitzak izan behar zuten lehena eta... Eta 156 partaidere batu dira geldi. Ekintzak aktibatzeko. Gure auzoa erasatu zuten. Leku egokirik. Gainera... Jo dut zuen atea. Neu naiz ate guztiak jotzen ari dena. Gure ahotik, gure sentikortasun ezak ukituta, era... Mandu sahararrak. Ez dakit zer dakiten Marokoarrek Espainia. Gelditzeko beharra sentitzen genuen. Zuen, patioko arresak ureztatu, amarekin zigarrak erre ondartza horian. Edo ez da ezkontzarik abenduan. Jerusalem... Zituen, anaiarekin arrantzan aritu eguerdira arte.